Aizu. Bai, zu. Zinema gustatzen altzaizu? Eta animazioa? Eta gustatuko litzaizuke zure filmak egitea? Stop motiona, obiektuak mugiarazteko, eskura daukagun animazio teknikarik erraz eta divertigarriena da. Aintzinako zinema kamerek zeluloidean grabatzen zuten, eta euskarri horretan agerian geratzen zen mugimenduaren ilusioaren funtzionamendua. Argazki pilo bat baino ez dira. Beraz, gure animazioa egiteko bi gauza behar ditugu. Bat, lehendabizi, argazkiak ateratzeko gailu bat beharko dugu. Adibidez, kamera digital bat edo zure sakeleko mugikorra. Baina, erne, beharrezkoa izango dugu tripode edo euskarri bat. Bi, zure pertsonaiak sortzeko 11 aukera dituzu. Marraztu ditzakezu, transformatu, baina eraiki ere egin ditzakezu zure pertsonaia kuttunenak. Goazen hori egitera. Gure zinegilea aurkezten dizugu, istorio harrigarriak sortzeko lagun ameslaria. Hasteko, zure kitean topatuko duzun euskarritik panpina atera eta nahi duzun moduan koloreztatu. Ikusiko duzun bezala, panpinak irtengune edo koska batzuk ditu. Hoiek kontu handiarekin tolestu beharko ditugu. Koska guztiak tolesturik dauzkagunean, horiek mihistatzea besterik ez zaigu faltako. Gure zinegilea prest dugu. Baina grabazioarekin hasi aurretik gogoratu. Enkuadrea berdin mantendu behar dugu, baldin eta animazioaren magia bermatu nahi badugu. Orain, prozedura oso erraza da. Gure pertsonaiari argazki bat aterako diogu eta pixkat mugituko dugu hurrengo argazkia atera aurretik. Pixkanaka, eskenako objektuak mugituz joango gara, aldi bakoitzean argazki bat egingo diegularik. Mugimendu txikiak egiten badituzu, argazki gehiago beharko dituzu, baina animazioa finago geldituko zaizu. Gure filmea erreproduzitzeko zuzenean zure telefono edo kameran ikusi. Zure istorioa sortzeko prest? Zinema euskaraz hashtagarekin partekatzera animatu eta zinema zuzendari aparta bilakatu zaitez. Ausartzen zara?